lortu zuen bere nahiak asetzen zituen lan erreforma bat, eta 10 urte geroago patronalak ikusten du nola erreforma horren muina garrantzitsunak mantentzen dira, eta gainera egiten da UGT eta komisionesen babesarekin. Iruditzen zaigu mobilizatzeko momentua dela, Urtarrilaren 30-ko manifestazio jendetsua, esatea espero dugu manifestazio horrekin. Gogoratu behar dugu legealdiaren hasieran eztabaidare kokatuta zegoen lan erreforma bere osotasunean indargabetu behar zela, eta hori bai PSOE eta bai Unidas Podemosek bertan berresten ziren. Gero hortik gutxira eztabaida biratu zen eta ja zen indargabetu behar zirela lan erreforma horren elementu kaltegarrienak, eta bukaeran daukaguna da lan erreforma bat mantentzen dituela Rajoyren egindako murrizketa nagusiak. Hau da, bai kaleratzen kalte ordainak basuagoak egin zituen Rajoyren erreforma eta mantentzen dira erreforma honetan, kaleratze kolektiboen kontrol administratiboa bertan bera utzi zuen Rajoyk eta mantentzen dira bertan bera, enpresaren hitzarmena inaplikatzeko aukera biderkatzen ziren enpresetara eta hori baitare mantentzen da, eta azkenik, negoziazio kolektiboaren estatalizazioa baitare mantentzen da, eta ukatzen da, Nafarroako langileak izatea, beraien lan baldintzak arautzeko eskubidea hori bertan bera geratzen da. Nafar langileontzako horren importantea den gaien inguruan, ez dago hemen erabakitzerik, hori guztia Madrilen erabakitzen da. Eta guretzat horrek uzten du agerian bertako autogobernuaren mugak. Jakina, oraindik ez dugu partida hau galdutzat ematen, oraindik borrokatu egingo dugu eta beraz rebindikatuko dugu tramitean, dekretu honen tramitean rebindikatuko dugu ez derogazioaren kontrako jarrera bat ardezaten Nafarroa ordezkatzen duten diputatuek eta bereziki gobernua sostengatzen duten alderdiek. Mobilizatuko gara Hego Euskal Herri osoan, Nafarroan ere, Urtarrilaren 30-ko manifestazio jendetsua, esatea espero dugu manifestazio horrekin, eta baita ere, dekretua konbalidatzen den bezperan, lantokietan egingo dugun mobilizazioen bidez.